Ez beti da, ez, izaskun landai da, egunon. Egunon, Esteban. Zer moduz? Ondo. Bueno, ez beti da, ez, nola esan behar da, ez, zer ikasi behar da, ez esateko? Bueno, beti esaten duguna, ez? Berdintasunean oinarritutako gizarte bat gure dugula, eta horrezegatik, bueno, horrelako ez bakarri jaietan bizitzan ematen direzen eraso guzti horiek, hoien kontra gertu behar garezela, eta, bueno, zentzunetan txalotu, ez? EITBek egindako kanpaina. Beti esaten dugu edabidek izugarrizko potentzialtasuna daukiela, berdintasunean oinarrituteko gizarte bat eraikitzeko, eta, bueno, nik uste dut horrelako kanpainak adierazten dutela, gure martxoaren 8ko kanpainan esaten geinduna, ez? Danok zerbait egin dezakegula berdintasunaren alde. Eta argi uki behar duguna da, erroan, erasoien erroan berdintasun eza dagoela, eta berdintasunaren alde lan egin behar dugula, eta danok dugula aukera bakoitza bere erabaki esparruan edo eremugan. Ez esateko momentu hortan burutik zer pasatzen zaigun edo nori noski, ez da? Baina bereziki emakumei kasu honetan, ez esaterako momentuan zer reflexio egin behar den, zer pentsatu behar den, pentsatzeko ez esan dezaket, eta ez esateagatik naiz egin beharren nukeen zerbait egiten ari, edo enago ezakit alako ezakit sumisioaren kontu guzti hori, ez da, ezken baten? Bai, bueno, dakizuenez guk badaukogu kanpaina bat, beldurbarik kanpaina, gaztei zuzenduta dagoena, eta batez ere bere helburu garrantzitsuena da, erasoak prebenitzea eta emakumeen kontrako indarkeria gazten artean prebenitzea. Orduan hau, urte osoko kanpaina bat da, ekimen desberdinak daude programa hori gauzatu ahal izateko, baina guztietan gure helburua da alde batetik neskak alduntzea, neskekin lan egitea, horrelako egoerak ematen direzenean euren esku tresnak eukiteko, eta beste alde batetik mutikoekin, gazteekin ere lan egiten dugu, ez? Indarrean dauden maskulinitate eredu horiek, albo batera usteko eta maskulinitate eredu berri batzuk proposatuz. Orduan, nik uste dut oso garrantzitsua dela gazteekin gai hauetaz berba egitea, ondo barneratzeko, ez beti ez dela emakume batek, kasu honetan ez esaten dauenean, hori errespetatu behar dela, eta horretarako, gazteekin gai hauei hausnarketa sakon bat egitea, guztiz lagungarria da, ez? Eta adibidez, programa marko horretan, dakizuenez, agian gehien ezetuten dena, da azaroaren 25 inguruan egiten dugun topaketa bat, baina topaketa horretan gaztei zuzendutako ikusentzunezko lehiaketan emaitzak ezagutzera ematen dira eta barrez. Baina hori aitzakia da, azkenien eurek urte osoan zehar lanean dabiz, taldeka gai hauei hausnarketa hauei buruz hausnarketa egiten, eta nik uste dut hori da behar dana, eta bide horretatik lanean gabizela, ez? Naiz eta erakundek gure erantzukizuna euki, eta hori argi dugu, eta ez dugu inoiz salbo batera utzi, uste dugu gizarte osoaren implikazioa beharrezkoa dela gai hauei buruz aurrera egiteko, ez? Aurrera egin ahal izateko. Euskal Herriko Telebistaren kanpaina honetan uda jaiak alkohola ez dira itzaki, ez da itzaki edo diogu, ez da, hori dio nolaite kanpainaren muinak edo. Ezakite, izan ere denak batzen dira, eta aurreko uda zentzu horretan etzen gozoa izan, albiste asko eman genituen, eta horretaz egiten genuen hemen izan dugu zurekin, baina etzen gozoa izan, eta berriz ere udaldi baten aurrean gaude, eta guzti horren aurrean, ezakit, alegin guztiak eginda ere, behar moduan presatuta dongo garen, baina tira. Nik uste dut, egia da igual udan ikusgarritasun handiagoa hartzen daudiela erasoak, baina tamalez, urtean zehar ematen direla, ez? Azkeneko horrentxe Donostian ikustu ere, ez da? Bai, eta, zentzu horretan, hainbat kanpaina martxan jartzen dira,
EITB-koa txalutzekoa esan dodan modun, baina erakundeen arteko lana ere azpimarratu nahiko nuke. Alde batetik udalerri askotan, jai batzordetan eta landu egiten dain gai bat da, eta hau oso garrantzitsua da, jaiei buruz berba egiten danean, honi buruz ere berba egitea eta aurre egiteko neurria jarri, eta zentzu horretan, aipatu dodan programa orokor horretan, instituzioen arteko programa dana beldurbarik, hor ere jarri geindun beldurbarik gunea deitzen dugun ekimen bat, eta da hori batez ere jaietan, eta eraso sexistak ez emateko, hainbat ekintza egiten direla. Ez ikusten geindun, pasan urtean uste dut 45 herri inguru parte hartu zuten programan, eta ikusten geindun, erraztu behar geniela, batez ere herri txikiei, horrelako programetan parte hartu alizana, eta aurten martxan jarri duguna da, beste erraminta jarri dugu zeuren esku, adibidez kartela, pegatinak eta, agian oraindik pausua eman ez duten herri batez ere txiki horietan ze handienetan badakigu beste baliabide batzuk daukiesela, eta agian euren kanpaina propioak egiten daukiesela, hor ere, baliabideak eman udalerriei gai honi buruz egiteko, gauzak egiteko, eta elementu hauek aitzaki bezala, hausnarketa ere sakona emateko, herrien zehar. Alkohola aipatu dizut, eta burundanga izpide izan genuen aurreko udaldi horren ostean edo inguruan edo, ez dakite burundangarekin zehazki mitoan geratu den kontua, egiazko azterketarik egin den, zer dagoen? Hor, segurtasun zailatik esan zigutenez, eta antzekoak, hor ezin zala frogatu, horrelakorik erabiliak izanak. Baina zuk aipatu duzun bezala eta guk luzatzen dugu zen mezu guztietan, esaten duguna da, jaietan tamalez askotan errepikatzen direla, gure bizitzan ematen direzen berdintasunesak, eta batzutan eraikusgarriago batean, eta horretarako berdintasunean oinarritutako jai batzuk lortzeko lan egin behar dugula, eta beti esaten dugula, ez alkohola, ez jaia bera ez dela aitzaki, ez dakit emakumeen kontrako indarkeria emateko, eraso sexistak emateko, eta hori argi geratu behar da, berdintasunean oinarritutako jaiak gure duguzela, eta horretarako danok dugula erantzukizuna, eta danok egin dezakegula zerbait. Kasuak askotan esan dugu, ez da kasuak areagotu diren, gehiagotu diren, edota gehiago ezagutzen ditugun eta salaketak ere gehiago egiten diren. Aldi berean, eta Donostiako gazen kasuan hori ere geratu da, erasotzailea edo balizko erasotzailea aske dago. Aske dago, eta epai bidean edo noski, baina aske dago edo. Eta ezakit horrek nolabait neurri baten ere, jendea edo emakumeak desmobilizatu ditzaken salaketa egiterakoan zenbateraino balio duen salaketa egiteak edo. Bai, nik uste dut, gero eta sensibilizazio gehiago dagoen neurrian, gero eta salaketako gehiago jartzen direla, ez? Baina batez ere, salaketa jartzen dituzten emakume horiek sentitu behar dutena da babesa, denon babesa. Gizartearen babesa, baina emakumeak hartatzen dituzten hainbat zerbitzuen babesa baita ere, horrelako salaketak jartzerakoan zeren, eta ez da erraza, garai baten ikusten gehindu naiz eta horrelakoak eman ez zirela salaketa jartzen, beraz, behin pausoa eman da, emakumeek behar dutena da, gure aldetik, instituzionaldetik, zerbitzu desberdinen aldetik, balden eta babes handiena, ez da? Zentzu horretan nik ezagite, epaileek erabakitzen dutena, bakoitza berera edo, epaileen artean pedagogia gehiago landu beharra egon badago, eremu hortan zehazki, Bai, nik uste dut orokorrean formakuntzan asko aurreratu dela. Uste dut oinarrizkoa dela formakuntza berezia jasotzea, kasu hauen aurrean egoki jokatzeko.
adibidez guk emakunden martxan jarri gehindun jabetuz programa, eta programa honen bitartez formakuntza sakondu gure dugu, emakumei barreta ematen dizkieten zerbitzu guztien formakuntza berezi bat, emakumeen alduntzea kontuan izan da, eta hori izan dadila helburua, eta hor uste dut azpimarratu behar dela egindako bidea, baina baita ere lanean jarraitu behar dugula formakuntza horretan sakontzeko, eta adibidez, orain emakunden adibidez gaude Nazio Batuetatik programa bat jarri zen martxan, hori izan kalitatez, emakumeak hartatzen direzenean kalitate minimo bat betetzen dan ala ez, eta guk autoebaluazio bat egin nahi izan dugu Euskadi mailan, eta horretan lanean gabiz, arlo desberdinekin, polizia, arlo judizialarekin, zerbitzu sozialekin, osasun sailekin, koordinazio mailan zelan gaude, eta horre gabiz, hobetu behar direzen puntu horiek identifikatzeko lanean, ez? Bueno, Euskal Herri Telebistaren kanpaina hau burutzen ari gara gaurko honetan, ez beti da ez horrekin. Zekite, zuek kanpaina hori horretik ere zer ikusi duzuen, edo gozatu duzuen, edo onartu duzuen, edo ondo ikusten duzuen, ala, tira. Noski ondo, eta gainera betxalotzeko Euskal Telebistarena ez, bestela herri-zerri egiten da, emakundetik egiten dira ekintzak eta abar, baina nik uste dut ja, hau ontsi izaskunek esan duen moduan, arlo guztietara zabaldu behar dan, edo konpromesua lortu behar diena. Ni betik, eta betik ezka berdina daukat, danok esaten dugu ze kontra gauden, ez da betik ez, eta ez da betik ez, baina gero, zoritzarrez suertatzen dianean erasoak, ze jende gutxi elkarteratzen garezen plazetan adibidez. Herriak ez dauka ondiokan olako gaien indarra ero babesa emateko emakume horri, familia horri, olako gaietan. Eta konzentrazioetan oso jente gutxi egoten da, kapitaletan, eta oso nabarmenak izan dienean, baina bestela oso zaila egiten da, eta hori da zerbait lortu behar duguna, bakoitzak gure herrian gure ardura data. Nik hori gura nuen azpimarratu. Bai, gero eta jente gehiago dago, baina egia da oraindik pedagogia asko egiteko dagoela. Ezin dugu astu, ez dakit duela 15 urte arte, hau arlo pribatuko arazo bat zala eta horrela kudeatzen zan. Orduan, indarrean jarri behar dira, emandako pausoak, baina zuk esaten duzun bezala, oraindik bidea dago egiteko, tolerantzia 0 puntu horretara heltzeko, eta danok interpelatuak sentitzeko horrelako jarrera bat, edo horrelako herritarrak eta herria eta udala eta bakoitzak gure esparruan bai. Hori da. Uste dut hau etengabeko lana dela, eta ez da egun bateko kontua, ez bikoa eta ez 10 urtetakoa. Lehen iruzurrazari ginen eta genion duela urte batzuk nola perzibitzen genituen gauzak edo, eta jokalariek nola egiten zituzten bera ordenketak, eta kontu hontan ere gauzak zenbatean aldatu diren, era berean demora gutxian. Ezkagarria eta era berean etzipena sortzen duena, zera da, alde batetik espazio publikoan, gero argiagoa da, indar handiagoa hartzen ari da, honelako jarrerak izatea, eta era berean, nik uste dut, gehienon harridurarako gazte jenteen artean gorakari da. Ikuspegi edo pentsamentu matxista hori, ez da uste genuen zaharren kontua zela, zaharren artean nagusitzen ari da bestelako jarrera, eta orain 13, 14, 15, 18 urteko neskatu mutikoen artean, ez dugu milimetro bat aurreratu pentsamentu matxista hori baztertzeko, ez da hori da berean etzipena sortzen duena. Ez dugu milimetro bat aurreratu, ala, bai. Bueno, nik uste dut... Gazte jenteen artean oso etzipenezko kontua da. Nik uste dut baietze, egindako ikerketak bai adierazten dutela, hor Mariluz Estebanek bere ikerketan esaten zuen bezala, ezin dugula orokorrean gazte guztiek
esan ez direla, ez dakit gai hauetan, ez direla aurrera joan, eta barrez hor badaude, ez dakit berak esaten zuen, kontradikzio batzuk, utxune batzuk, baina badaude baita ere, gazte batzuk beste eredu batzuekin, beste proposamen batzuk egiten ari direzenak, ez? Baina dozein kasutan, gazteak aipatzen direzenean, nik bai azpimarratu nahiko nukena zen, zelan gazteek gu bizi garen gizarte honetan bizi direla, eta askotan gu garela euren eredu. Horrezegatik, pasan urteko kanpainan esaten gehindun, berdintasun eza ez dela bere sortzen, guk egiten dugula eguneroko jarrera eta ekintzekin, eta horrezegatik dei bat egiten genien, batez ere familiei, pertsona ez dakit nagusi guztiei esaterako, gai hauetaz fijatzeko, ez? Askotan, eta askotan nahi gabe, luzatzen ari garen eredua, ez da berdintasunaren aldekoa. Eta, horretan uste dut, adi egon behar garela, eta kontuan izan, askotan gaztek ere, jasotzen dituzten mezu horiek, ez dakit, euren sozializazioan zer ikusia daukien alde horietatik, ez direla berdintasunaren aldekoak. Orduan, beraz, erantzukizuna guztiona da, eta ados nago esaten duzunarekin. Hau ez da momentu bateko edo lan puntuala. Ez hau da, etengabe egin beharreko lana, eta, era jarraian, ez? Ez egia da, jarrera ikasiak direla beti. Bai. Kontua da, gazte jente horrek, eta multzo handia dela, non demontre ikasten ditu jarrera. Bueno, hori xe galdera, noski ez da. Eta horra joan nahi nukenik, ez? Eta nik uste hemen, eta ni bat natorando nirekin, baloren krisi batean sartu garela, eta baloren ezagutza bat badago, eta ikerketetan agertuko zaigu mundu guztia dela horren jakitun eta korrektoa, eta baina berdina gertatzen zaigu hizkuntzarekin. Ezagutza maila gero eta handiagoa da. Erabilera ordea beste bat da. Eta nik uste dut hor, sakon aztertu beharreko gai bat dela, eta nola eragin horretan, ez? Eta jaketa hemen gauden, ez, baloreen gaia, eta iragarki honek jartzen gaitu jopuntu batean, ez? Eta galdera da, hain zuzen ere, ahalduntze hori sustatzeko, edo nesken berdintasuna positiboki baloratzeko, gazte eredugarriak ikustarazteko, bizibilizatzeko, berba egiteko, telebista publiko baten funtzioa zein da. Eta gaur egun gai hauek, eta gai hauek zoritxarrez, negatibotasunetik, albistetik etortzen zaizkigu. Ez daukagu, eta hori da hemen behar badago eta gai bat, gazteentzako programa eredugarriak dauzkate telebistek gaur egun, gurea bada horretan eredugarri. Guk, seme-alabak dauzkagunok, zer eskaintza egiten diegu, nora jotzen dute, zeren bila ari dira, nola lantzen da hizkuntza ez sexista. Nik alde horretatik, guraso naizen aldetik, utzune nabarmena ikusten dut. Iragarkia oso ondo dago, mugimendu feminista bultatu beharko du, jai batzordeek, herrietako udalek, agintariek, konparsek, baina gero egunerokoan play ematen diogunean zer daukagu? Eta zein da gure papela, zein beharko luke telebista publiko batek, kasu honetan emakunderen iritziz? Bueno, guk orde dugu begira batzordea eta horre gaude lanean komunikazio eta publizitate sexista bat lortzeko helburu horrekin, eta dakizuen bezala, edabide desberdinekin hor gaude lanean, era kolaboratiboan, formakuntza saioak egiten, eta gai hauei buruz, zuk aipatutako gai hauei buruz eta daukien garrantzia maiganean jartzen ez, eta zentzu horretan egia da bidea dagoela egiteko, baina adibidez EITBek badu berdintasunean aditua den pertsona bat, eta horren ardura dana etxean, beste pertsona bat uste dut bere taldean sartuko da. Badakigu oraindik bidea dagoela egiteko, baina hori ere uste dut azpimarratzeko pausu bat dala, eta beti esaten duguna, ez? Edabideek izugarrizko potentzialtasuna daukie berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko,
Eta askotan, zuk esan duzun bezala, luzatzen edo helduten jakuzen mezu horiek ez datoz bat, berdintasun horrekin, ez? Askotan oso ñabardura txikiak direna gainera. Igual kultozkoa dan pelikula batean, hortxe doa nahi gabe berda mezua, edo eta esaten ditugun gozetan, edo egiten ditugun gozetan, konturatu gabe baten zaizkigunak. Beraz, matxismoaren eredu hori erroraino sartu daukagu. Hain garrantzitsua da formakuntza, ez? Uste dut, danok dakigu, ez? Duela urte batzuk, matxismoa era ikusgarriago baten, ikusten sala edo identifikatzen gindula errazago, baina orain era sotilago baten agertzen da, ez? Eta hor daude mikromatxismoak. Mikromatxismoaz berba egiten dugunean ez da matxismo txikiak edo garrantzi gabekoak direlako, baizik eta era ia hori da agertzen direlako, ez? Eta horretaz hortzea benetan garrantzitsua da, eta horretarako formakuntza lagungarria da, ez da? Eta gero norbera dagoen tokian jakinda segun eta ze motatako erabakiak hartu, berdintasunaren alde egiten ari zarela edo kontrako mezuak luzatzen, hori barneratuta, zure ikuspuntua, zure ikuspegia ere aldatu daiteke, ez? Ez asko lan nahi da, ez beti da ez, ezakit kanpaina honek zerbaitetarako balioko aldu noski, ez da, eta udari begira bereziki, eraginik izango gote duen, eskerrik asko. Zuri. Laster batean egongo gara, eta bitartean udariko berena izan dezagula. Bardin. Eskerrik asko.